www.arozpegiakopelotazio.info. Arozpegiako pelotazio urbanistikoa Lekarozko herria suntxitu eta baztan osoko bizimodua baldintzatuko lukeen proiektu txikitzailea da. Idoreun biztan eskaseko herrian, luxuzko 248 etxebizitza, golf zelaia eta hotela eraikitzea aurreikusten du. Negora ekarri behar dugu Lekarotz zein baztango herritarrek hainbat modutan adierazin zen dutela euren ingurua, basoak eta kultura bizirik mantendu nahi dituztela. Eta ondorioz ez dutela guzti hori kolokan jarriko lukeen proiekturik onartuko. Belaunaldiz belaunaldi eta mendez mende bizirik iranduen hizkuntza, kultura eta bizimodua desagerrarazi nahi izan dute Texen, ondea makinek indar okupatzaileak bizkartzen gisa harturik. Espekulazioan adituak diren promotoreek zein beren mesedetara dauden ordezkari politikoek jakin dezatela ez ditugula baztandarrak bakarrik utziko derroka honetan eta haiekin eskuz eskuariko garela Lizarraldeko herritarrek ere proiektua gelditu arte. Batzuk pentsa dezaketen Nafarroako iparraldean gertatzen ari den gatazka isolatu bat dela hau, baina ez gaitezen okertu, gure lurrak ustiatu eta are gehiago gure bizimodua, kultura eta hizkuntza akabatu nahi dituen sistema kapitalista neoliberalaren ekimen berri bat baita. Alde batetik herri txikiak, euskara, kultura eta malurrarekiko begirunezko harremana garatu nahi duen eredu kolektibo eta integratzailea dago. Parean aldiz, amildegira garamatzen eredua dugu. Gizarte, otzaneko, mundu, homogenio eta grisa bultzatzen duen ermegoizko eredua. Herritar guztiak deitzen ditugu Arozpegiko proiektua gelditzea exigitzeko burutuko den manifestazioan parte hartzera. Arozpegia gelditu herriak bizirik